Kaixo, ni Dylan naiz, Inglaterrakoa naiz, 20 urte ditut eta euskarak astea naiz. Lehen topa edo izan zela oain dela 3 urte, gurasoekin eta anaiarekin iparraldera joan ginenean, taiatu nintzen pizket euskara izketan, tera zitzaidan ba, arratsaldeon eta arrantzuna bere alakoan eman ziaten, ni euskalduna banintz bezala, eta horrek animoa edo oso sensazio ona eman zidan. Eta horrekin buruan, urte batzuen buruan, ba, itzuli nintzen euskarara eta euskara ikasten hasi nintzen. Hizkuntza guztiak ederrak direla, baina euskara batez ere. Beri txikian, jendeak pentsatzen duela ba, ez duela merezi ikastea. Baina nik ez dut uste txikitasun horrek inolako kalterek egiten duenik, eta niri behintzat oso esperientzia ederra iruditu zait euskara ikastea.